Zero Zabor ingurumen babeserako elkartearen balorazioa Mutrikuko parte-hartze prozesuaren inguruan. Zero Zabor ingurumen babeserako elkartetik balorazio ezin positiboagoa egiten dugu Mutrikun, hondakinen bilketa hobetzeko egiten ari diren prozesuaz. Bai prozesua beragatik, bai parte hartzaile guztiek hartutako jarrera eraikitzaileagatik ere. Zailtasunak zailtasun, beharrezkoa ziren bi osagaiak barne bilduko dituen prozesua eraikitzea lortu dute, eta azken erabakia herritar guztien esku utzi. Beharrezko bi osagai izan dira. Bat, gutxieneko gaikako bilketa, eta bigarren osagaia, edukiontzi bidezko bilketaren aukera. Azter ditzagun banan-banan. Gutxieneko gaikako bilketa. Eragile guztiak bat datoz birziklapena bultzatu eta horretarako gaikako bilketan aurrera egin beharrarekin. Garbi dago, errealitate hori pixkanaka aldatzen ari bada ere, Gipuzkoako eta Euskal Herriko udalerri gehienetan lortzen diren gaikako bilketa maila eskasek zaborraren arazoa ondo bideratzea zail egiten dutela. Beraz, adostasunaren osagaietako bat arazo horren konponbideak izan behar du. Batzuk, anbizia handiagoz jokatzea hobesten badugu ere, aurrera pauso kuantitatibo nabarmena suposatzen duen gutxieneko bat adostera iritsi ahal izan dugu hurrengo urratserako. Hau da, 160ko gaikako bilketa. Bigarren osagaia, edukiontzi bidezko bilketaren aukera. Atezateko bilketaren inguruan, batzuek, propio, zabaldu duten iruditxarraren pertzepzioak herritar askorengan kezka eragiten du. Atezatekoa ezagutzen dugunok horretarako arrazoirik ez dagoela jakin badakigun arren, pertzepzio hori zintzoa eta erreala da herritar askorengan. Eta edukiontzi bidezko sistema bati aukera emateko haien eskaera zilegia da. Beti ere, gaikako bilketa eskasaren arazoari irtenbidea ematen badio. Edukiontzi pertsonalizatu bidezko sistema, txip bidez, sistema bat galdeketan sartzeak bigarren osagaia egotea bermatzen du. Esan beharra dago, gaur-gaurkoz sistema honek eman ditzaken emaitzak hipotetikoak direla. Ez baititugu oraindik datuok ezagutzen. Baina beste herrietan, zabor edukiontziak kentzeak bilketan emaitza nabarmen hobetzea dakarrela ikusten ari gara. Eta eskaera hori egonik, aukera bat eman behar zaiola uste dugu. Tolosan abian jarri berria den esperientziak, eta beste herri batzuetan jartzear direnak, aurki erakutsiko digute sistema hauek zer emateko gai diren. Neurri zuzentzaileak helburua beteko den berme. Adostutako beste puntu bat, sistema abiatu ondoren, emaitzen jarraipena egin eta beharrezkoa balitz, helburua lortzeko neurri zuzentzaileak aztertu eta ezartzeko aukera da. Honek, gaikako bilketa eskasaren arazoa konponduko dela bermatzen du, prozesuari ikuspegi dinamiko eta eraikitzailea emanez. Elkarlana versus konfrontazioa. Zero Zabor ingurumen babeserako elkartetik, Mutrikuko 5. edukiontziaren aldeko plataforma. Mutriku naturtaldea, Euskal Herria Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea, Berdeak, Mutrikuko udala, Zero Zaborreko kideak, eta prozesuan parte hartu duten gainerako eragile eta herritarrak zoriondu nahiko genituzke eduki duten jarrera eraikitzaile eta arrakastatsuarengatik. Eragileon jarrerarekin batera eta Mutrikuko udalaren iniziatibaz parte hartze prozesuaren diseinua ere azpimarratu nahiko genuke. Arazoak konpontzeko zuzenean galdeketara jotzeak eragileak aurrez aurre jartzen ditu. Elkarrizketa eteten du, enfrentamendua sustatzen du, zatiketa eta liskarrera egiten ditu, eta irabazle eta galtzaile eskema batetara garamatza. Aldiz,
prozesuaren oinarri eta abiapuntua eragileon arteko elkarlana, argudio trukaketa, eta eztabaida denean, eztabaida aberasgarria sustatzen da. Elkarrenganako konfidantza areagotzen da, eta jarrera eraikitzaileak sustatzen. Galdeketara gutxienekoetan adostasuna daukaten proposamenak eramateak guztiok garaile bihurtzen gaitu. Galdeketaren emaitza edozein dela ere. Eredu hau zabaltzeko deia. Mutrikuko parte hartze prozesua eredugarria izan dela garbi daukagu. Gutxieneko gaikako bilketa, baleko sistema guztiei aukera ematea, elkarlana eta azken erabakia herritarren esku uzteak alakoxea egiten dute. Zero Zabor ingurumen babeserako elkartetik, gainontzeko eragileei mutrikuko eredua bilketaren arazoa gainditu ez duten lekuetara zabaltzeko deia egiten diegu.